Gernika Lumok Urbietako pasabidea berriz irekitzeko lanak lizitatu ditu. Kirol arlora berriro sartzeko obra hauek 3 hilabeteko epea edukiko dutela azpimarratu dute. Urbietako kirolgunean 2 futbol zelai, errugbiko beste bat, frontoi batzuk eta padeleko 2 pista daudela esan behar da, eta Santana parkelekutik trenbidearen gainetik igarotzeko lanak egingo direla azaldu dute. Duela urtebete baino gehiago itxi zuten udalak oinezkoen erdiko plataforma ondo batek eragindakoa kentzeko agindua eman zuenean. Dirudienez, espazioaren milaka erabiltzaileak uda baino lehen ibili ahal izango dira berriro bertatik. Gernika Lumok 524.000 euroan lizitatu ditu lan hauek. Beza barne, Urbietako pasabidea berreskuratzeko kontratazioaren agirietan jasotzen denez, 2022an hainbat kalte izan ziren. Kalte horien neurriak zirela eta udalekom zerbitzu teknikoei jakinarazi zitzaien pasabidearen egiturazko segurtasuna betetzen zela. Dokumentu horretan oinarrituta, txosten bat egin zen horrez gain, kalteen norainokoa eta jatorria aztertzeko. Kalteak handiak zirenez, pasabidea desmontatzea aholkatu zen ezin zelako konpondu eta kolapsoa izateko arriskua zegoelako. Joan den urteko urtarrilean pasabidea desmontatu zela esan behar da eta segurtasunagatik egin zela. Goiko pasabide horren faltak Urbietako kirolguneko erabiltzaileen kezak eragin zituen. Izan ere, auto pribatuak igarotzeko debekuari eutsi zitzaion Urbietan lan egiten duten kirol klubek bakarrik dute baimendua pasatzea, beti ere materiala edo jokalariak leku aldatzeko zein gestioak egiteko bada. Eta alderdi batzuek EH Bilduren kasuan bezala, horri buruzko galderak egin zituzten udalbatzan 2023ko otsailean. Bertan, Jose Maria Gorroño alkateak ziurtatu zuen udala erlojuaren kontra ari zela lanean pasabidea berriro irekitzeko. Urbietako pasabidea 2014ko urrian inauguratu zela esan behar da. Pasabide berria nolakoa izango den ere jakinarazi duten, kostua nolakoa izango den. Urbietako kirolgunerako pasabidea lizitatzeko inarrizko aurrekontua 441.381,48 eurokoa da. Trenbidea gaindituz eta beza aplikatu ondoren 534.000 eta 71,71 euroko aurrekontua ateratzen da. Materialak urrengoak dira. Urbietako pasabideak 164 metro karratuko azelera izango du, eta ia guztian 2 materialekin eraikita egongo da, zura eta altzairua. Gauzatzeko epea, obrako 4 asteko lana beharrezkotzat jotzen da, eta horretarako tailerretan 2 hilabeteko aurre fabrikazio lana egin beharko dela esan dute.